lagunok, eta ongetorri txorienera astelena dugu. Eta, bueno, asteburuan ondo deskantzatu ondoren, bueno, deskantzatu aldu. Earki, deskantzatuta, ondo. danatatik anin dugu gainera, familia ondo, kirol pixka bat egin dugu, lagunekin egon gara, danatatik anin dugu, aprobetxatu dugu asteburua beraz. Oso ondo, bueno, horrek esan da, gu hemen gaude, beste astelen batez, astelen gozoa, soia badakizu hori, ez dizu horrelatuko, eta nik gaur errezeta klasiko batekin ator. Sukaldaritza frantziarreko errezeta klasiko bat, txarlota bat, karlota bat, biera horietan ditze zaie, zagarren egingo dugu, eta hori bieratakoa dago, bat gordin egin alda, ero kozinatutakoa. Nik gaur kozinatutakoa egingo dut. Orduan, balengunien zuke izen apestruden osagai antzekoekin, baina kasu hontan orea aldatuta, horrelako zagar opil errez eta gozo bat egingo dugu, eta, bueno, saltza batekin lagunduko dula, baina, bueno, saltza da, bueno, nik uste dut ondo geratuko zaiola, baina saltza gabe ere egin dezakezu hau, Hau azteko, bigarren errezeta laburra, Armintzen esku. Hori, eta zuk gaur klasiko bat egiten bali nik ere, hori jarraituta, baina kasu honetan Italiara joan. Eta Italiako postre klasikoena edo tradizionalena zein da. Izoskia. Ez, tiramisu bat. Tiramisu azkar bat egingo dut, sua erabili gabe, momentu batean egiten dana, eta benetan oso goxua gelditzen da. Gainera, pentsatuta dauket dana platerean amaitzeko. Hau da, igual, pertsonaren aurrean amaitzeko ingo degun bukaeratxo polit bat, goxua gelditzen dana, oso errezea dana egiten, eta egia esaten mal badizut, da igual nire postreik gustonetarikoa. Baito. Hau zer da? Aurkezpenen genuenean berea, bi basueken Maialenek eskatu zuen, beretzako da? Hori da, beraz, hor, adi egon, gero? Bueno, adi, eta lehen errezeta horrela jungo da. Lehen bizi aran pasa saltza egiten jarriko du. Horretako, osagai guztia lapiko batean jarri, 15 minutuz irakiten izango ditugu, gero vainilla adarratera, birrindu eta gorde. Sagarrak zuritu, hasiak kendu, eta ataletan moztu ondoren gurin pixkatekin salteatzen jarriko ditu. Vainilla adarra, azukrea gehitu, rona gehitu, eta pixkat karamelatzen utziko du. Bien bitartean, briotxea irugietan moztu, gurinarekin alde bat busti, eta moldea forratzen jungo gara. Betegarria barruan bota, briotz gehiago gorekin estali, eta 150 gradutara, 35 minutuz laberat. Utzi epeltzen, eta zerbitzatu saltzarekin lagunduta. Beraz, az gaitezen lanean, eta esan dakoa, lehenengo, hemen dauzkat, aranpasa batzuk. Aranpasa hauek zur gabe daude. Aranpasa 200 gramo, ura gehituko diogu, 400 mililitro, azukria, piku, ez bota gehiegi, ze aranpasak azukrea badaukate, hor konzentratuta. Orduan, ez bota gehiegi, ze gozoei geratuko zaizue. Eta gero, vainilla adarra. Ingo duguna da, erditik zabaldu, gero, hasi guztiak kendu, hau bi aldiz ingo dut, orduan behin azalduko dut. Ondo moztu, ateraziak. Garrantzitsua da barruan dagoen. Hemen dago altxorra, hemen barruko hau. Eta, bueno, lehengunean hitz egin duen, zelan daukan vainilla adar bat lortzeak, orduan bere prezioa ere justifikatu da dagoen, ni uste du baietz. Eta erosten baduzuek granelean erosaten dana, asko, erabiltzekoa bazarete, desente merkia bateatzen da, Bueno, hemen, hasiak eta adarra, atal honi ez dut guztiz ireki, eta ez gatu konforme, beraz, ondo irekiko dut. Eta ero jongo naiz, zagarrak zuritzen, eta azaletan mozten dekuztuko zu, erraza da, benetan gaurko errezeta daukan misterioik, errezeta honek ez dauke jatorri berezi bat, hau da, tradizio bati lotuta ez dago, baizik eta bertako eta garaiko osagaiekin egindako errezeta bat. Hau da, aprobetxatzeko, ogia aprobetxatzeko, sagarra aprobetxatzeko errezeta bat da, oso erraza egiteko, eta niri gogorarazten diten tarta bat da, adibidez, fraixier tarta bat bezala. Hau da, fraixier tarta da, marrubiekin egindako tarta bat esnegaina daukana, zergatik gero ikusiko dezuen nola ogiarekin egingo duna izango da pareta guztiak estali, laukizu zen batzuekin,
Eta hori esan dut, pentsatzen hasi naizenen, ostra, esan dut, fraixier tarta hau da, marrubizko tarta esnegainarekin ere, lehen da bizi marrubi guztiak, pareta guztiak tapatu inber dira oso ondo, eta esan dut, oso antzekoa. Osea, hori da, erditi emozte itxuzela marrubiak, hori da. Eta paretan kontra jarri, eta gero, ataratzen duzunean, ikusten dira, marrubi horien erdiak, ez? Hori da. Oso polita da. Erdiko aldia jarri behar dezu paretari begira, orduan gero, kentzen dezunean moldiak, gelditzen dira marrubiak, ikusgai. Eta kasu honetan, egingo duguna izango da ogiarekin. Hori da, ogi briotxe egingo dugu paretan guztian zehar ondo estali, orduan gero moldiak entzerako garaian, hori dena ikusiko da, eta esan dut, hori gogorarazten dit. Nik lehen aipatu dut, hemen badaudela berzio hotza, hau bada, esaten dute, ez? Laberik gabe egiteko pastel batero badala deitzen diote, ez? Honi karlotari ero, ez? Bai. Hola, azkenean barruan inalduzu gukiko duguna, oin, berdina, hau da, holako oinarria, moldeko goia, briotxo gia, ero ogi lehor batekin ero, jarri eta ero mus batekin, ero ez dakit holako zerbaitekin bete, ez? Hori da. Eta, kasu honetan egingo dugu, hori, lehengoan egin genduen apple strudel horren modukoa, hau da, sagarrak ondo egosi gurinarekin, eta gainera, hemen aranpasak ditu, eta honetaz gain egin genezakena ere, izan lehike adibidez, krematxo bat edo, pixkat barrua krematxoago izateko, eta edo krema bat balin bada, edo izan lehike ere esnegaina arrotua, edo jogurtxo bat, edo pixka bat krematxoago izan dadin barruko aldea. Adibidez bururatzen zait. Gero zer gehiago gehitu genezake adibidez? Igual intxaurrak, fruitu lehorrak, normalian edo urrak, edo horrelako kasuak, ze horrek ematen dizu korruskari puntxu bat, eta tekstura aletikan eta horrela asko irabazten du. Orduan, errezeta hau egia da oso goxua gelitzen dela, baina, zuen gustoko aldera egin dizakezue etxean, bururatzen zaizkizuenak, eta batez etxean dazkezuen gauzekin, bururatzen balin bat zaizkizue errezetari ondo etorri ditzaiokela, saiatu, aprobetxatu, eta azkenean garrantzitsuna da zuek etxean egitea, zueren erara egitea, eta zuek gustatzen zaizuen, edo gustoko dituzuen, bai frutxa edo frutxa lehorrekin egitea tarta hori. Gukingo da, azkenean da, fruta konpota bat ingo du, fruta konpota bat, edo zein frutarekin ina duzuela, eta ero konpota hau sartuko du, alkondara berezi honetan, ero soineko berezi honetan ingo duguna briotxo ogiarekin, ez? Orduan, barrukoa holan krematxu geratuko da, eta labean sartzean da gehien bada, gero briotxo hori gurinez ondo guztiko duela, briotxoak baduka gurina, guk gaur estra gurina emango dio, eta geratu da nahi duguna da, labetik ateratzen pixkat kurruskari ero briotxori kozinatuta moduan. Orduan, ze konpota erdi egin da jungo da, guztiz ez dute bukatuko, eta labea izango da gehien bat, esan dagoa, kanpoko alkondara, beste ikutu bat emateko briotxo honi, ordina egon beharrean. Bitxia gelditzen dela, gelditzen da dena briot guztia kurruskari labetikan ateratzeakon, ordu gelditzen da, kuriosoa, ze barrotikan gelditzen da, konfitatuta dana gure sagarrak, eta kanpotikan kurruskari. Earki gelditzen da, eta gainetikan botako diogun ondoren, egingo dugun mermelada izan lehik ez da? Saltza ez da lodia geratuko, saltza moduan gehiago nahi dut, horretik ura horrekin jokatu alduzue. Eta hemen, ikusten nahi nahi zagarrak, ikusten maituzue pixkat itxusia dudela. Lasai, gozo dude, konpota bat ingo dugu, atal itxusia ukentzen dugu, baina erotu gabe, Haunek zapore txarrik ez dio emango, orduan izango da hemen. Gurina jarriko dut, eta ingo duguna da, gure zagarrau, ataletan moztuta, salteatu ingo dugu hemen, pixka bat, eta gero gehituko dugu, azukrea, vainilla, kanela dutza, noski, eta ron ikututxu bat. Eta egia da, era bikaina dala, bai sagarrak edo beste frutxa bat ikusten balin badezue, pixka bat usteltzen edo ari dala, eta ez balin badezue nahi, frutxa horrelaxe era egoki bat konfitatzeko edo kasu honetan, sagar berezi hauek kozinatzeko gurinarekin eta horrela, eta behintzat aprobetxatzen duzu, tomatearekin eta horrela gertatzen denean erdi ustelak daudenean, saltxa bat egiten duzu tomate saltxa bat, frutxekin berdina egin dezakegu. Ez bota, baizik eta horrelako gasuetan ondo aprobetxatzen dugu. Bota aldala ez da bota behar, ezerrez. Eta beste osagai bat aipatu dezuna, garrantzitsua,
rona. Gaur, rona erabiliko dugu, eta ronaren kasuan, kasu honetan azukre kainaberakin egiten den alkohola da, orduan lehendabizia azukre kainaberatik zukua ateratzen da, eta zuku hori egiten dana da hartzitu. Behin hartzitu ondoren hor gertatzen dana da lebadurak jaten ditu azukrea eta sortzen du CO2 eta sortzen du alkohola. Orduan, alkohol hori ja hartzituta dagoen zuku hori, orduan alkohola daukenean egin behar dana da destilatu. Orduan, destilatzerako garaian egiten duguna da alkohol guzti horri alkohola atera. Orduan, ondoren alkohol hori atera eta ura gehituta hori izango litzake rona. Eta lagunen artean eta horrela eztabaida batzuk izan genituen lagunak esaten zuten, baina ronak azukrea dauke, azukre kainaberatik egiten da, baina ronak ez dauke azukrerik. Destilazio bat da, eta destilazio hori da dana alkohola. Alkohola eta ura, beraz, alkoholak ez dauke azukrerik, eta naiz eta azukre kainaberatik sortu, ez dauke bat ere azukrerik, eta ez da bozkak ere ez dauke ez azukrerik, patatatik sortzen da, eta noski azukrea behar dela hartzitzeko, bestela ezin duzu zerbait hartzitu, baino produktu bukaerak ez dauka bat ere azukrerik. Ronari buruz hitz egiten ari garela kategoria ugari daude eren. Ron zuria, badago ron urtetsua, herrialde ezberdinetako ronak, adibidez ron urtetsuak daramatza urte dexente, ja behin rona egindakoan barriketan eta horrela, eta horrek ematen diona da kolore gehiago, zapore gehiago, eta bereziak izaten dira, beste ikutsu bat izaten du, eta beste herrialdeko ron batzuk adibidez, Brasilen katxaka, Brasilgo katxaka, gero Kanarietan ere ron miela deitzen dena, beraz, ron ugari daude, pilo bat daude, eta jatorria berez Karibean dauka. Karibean dauka, eta, marinelek eta horrela asko kontsumitzen zituzten, badago bitxikeri bat non marinel hauei soldataren zati bat ronarekin ere ordaintzen zitzaien, ikusten da rona bere garaian, eta bai gaur egun, asko kontsumitzen den zerbait dela, eta alkohol bat, eta gainera nik enekien datu oso bitxi bat, da Bizkaiak ronarekin zerikusi handia daukela. Dago, bai, anekdota bat, non Jose Aretxabala, 1878an, La Bizkaia enpresa irikizuen, eta berak alkoholak saltzen zituen, bai rona, anisa, eta 1934 urtean, Habana Club, marka ezaguna sortu zuen, eta azkenian Kubako iraultzaren ondoren expatriatuta joan egin behar izan zuen, eta saldu egin behar izan zion marka hau Bacardi ezagunari. Orduan gaur egun Bacardi marka dauka Habana Club, baina berez sortzaile bezala Bizkaitarra izan zen. Bueno, nik hemen aurratu duana, induana, gurina urtu danean, bitxa botatzen hasi danean, gehitu ditut hor zaharrak, ataletan ikusi duzu, hemen hau konpotatzen jungo da. Bainilla darrekin berdin egin dut, ireki dut erditxe, moztu dut eta barrura. Panela azukrea, azukre txuria baldin baukazue, azukre txuriarekin, baina, panelak egia da, horako ikutu berezi bat ematen diola. Eta noski, panela eta kanela ere bai, kanela hautza, koiara kadatxoa botako dugu, eta hau, hemen utziko du pixkanaka egiten. Gero, rona geroxo botako diot, ez du nahi gehiagik lurruntzea, bukaeran botako diot, eta bere ikutua nabaritzea nahi dut. Bien bitartean, esan dako hemen gure saltza egiteko, 15 minutuz, aranpasak irakiten. Eta orain, nik errezeta hau, sukaldari frantzez handi baten liburutik atara dut, eta berak, eta ez dut ulertzen segatik, esaten du, briotxogia hartu, irukietan moztu, eta hemen garrantzitsua. Jungo gara alde batean gurina ematen. Jungo gara, erdia dana irukiekin, baina iruki bat, biribil bat irukiekin, betetzea eskerrak hau neko moldakorra dela, eta lortzen da,
Baina imar dana da, gurina emango digu alde bati, Baina errezetak irukiekin esaten du. irukiekin esaten du. Horrela esan da. Eta ero hemen lauki luzeak. Aha. Bueno, emango digu alde batean gurina, holan demora guztian berdina izango da. Gurina alde batean, eta gurina ematen diogun aldea izango da, jungo dana, oinarriaren kontra. Gero beste lauki luzeak jarriko ditugu hormaren kontra, eta hoietan ere gurinaren aldea izango da, jungo dana, paretak, ero gure erretiluko hormak eta ikutzen. Ondo itxasteko azkenian, eta gero hori da. laberan egongo danez, kanpotikan ondo eta kuruskari gelditzeko. Eta gero papera, labeko papera, oinarrian jarri dut. Hartu dut, borobil bat moztu dut, tamaino berdinan, gero buelta ematen diogunean, ondo askatzeko. Naiz eta gurina eman, bada espada, jartzen diozue azpian papera, eta ziur askatuko dela. Orduan, hemen, betegarri egiten den bitartean, saltza egiten den bitartean, ni gurinarekin, hemen, puzle bat eitxera, noa. Ez dago orden bat jartzeko. Tetris bat, ez da? Bai, ez dago ordenik jartzeko, baina, bueno, hau semea labekin daiteko, interesgarria. Etxian indudanean, bi semeak ekarritxot, eta indidate kaskanazte poli bat, baina, bueno, oinarria bete genuen, horre balio, Ordan hemen jarraitzen duenik. Bestela, nahi bururatzen zaitena, adibidez, izango litzake, jarri briotxeko ogiak bata bestearen onduan, gero, arrabola batekin ondo luzatu, ola itxatxita gelitzen dira, eta ondoren borobiltxo bat egin, ez? Eta hartu hori dena, eta bertan jarri, adibidez. Baina ez da ja lauki zuzenekin, osea, irukiekin barkatu, orduan, ez da berdina, ez da. Arrazoi bat izango da, ez dakiz egatik, egia da, ez dakiz egatik, baina, bueno, nik dakienari kasu egiten dio beti, eta hola, nik azten da, orduan, bueno, egia da, beti, holan, estutzen baduzu, betetzen doa, holan, estutu, paretan kontra jarri, eta ero, gainean, esan dakoa jarriko dugu, horma, gero izango dena kanpokaldiako. Ronataz hitz egiten ari ginela, gero, etorri zait burura adibidez Jon Pabon, hemengo... Txorien izan zen, bai. Hemen izan da, euskaldun bartender munduko oberenetariko bat, egia esan. Eta berarekin, nik koinziditun dut, ekitaldi batian eta beste, eta egia esan Ronaren munduan eta beste alkoren munduan pilo bat ezagutzen duen pertsona bat da. Gero beste bat ere ezagutzen dut Patxi Truitiño, guri Baskulinari Zenterren ere klaseak emandakoa izan dana. Beraz, hemen Euskal Herri mailan ere bartender munduko maila altuenetarikoak dira, Ni egizan patxarrak eta lehen Rona eta zibilizala, egon ginen Madeira uartean dango upategi bat, Rona ez dakitzen bat urte egiten da, oso onak eta ni ematen ziate eta probatu da, ni gustatu ez. Ni Rona, whiskia, ez zaizki gustatzen da. Eta probatzen nuen da, ze mouz, ona, oso ona. Eta hemen, egon zanean Pabon baita, Jon, ni artista dian nola manajatzen dut, kopa, bete eta ero, kla, kea bota gainetikan, ez dakiz zer. Badauka pixkat artistak dira. Eta hori da, bai, artista dira eta oso kreatiboak, ze adibidez jartzen dizue beraiek, tema bat, ez da, eta zinemari buruz adibidez. Eta egiten dute pelikula baten buruzko koktela. Eta ez dakit zer agertzen dan pelikulan, beraiek pentsatzen horri buruz sortzen dute koktel hori, adibidez, kea eta horrela, ez dakit nola, oraintxo bertan ez bururatzen koktelek dik, baina adibidez, pelikulan igual kepio bat ateratzen bali da, edo ez dakit, beraiek egiten dute koktel horretan, pelikula horretan azaltzen den ke hori simulatu, ez da? Eta daukadanak koktel horrek historia pilo bat lotuta pelikulari buruz, edo zer gauzari buruz, hau da, kriston kreatiboak dira, eta pentsatzen dezunean bakarrik kopa bat dela, ez horren atzen historia pilo bat dago, eta orain etorri zaiz burura ere, David Muñozek ere, berak orain egindun menu degustazio bat dauke janariari buruz, baina orain urrengo urterako edo aurtengorako nahi duna da menu degustazio bat alkolarekin egin. Hau da, oain arte izaten zen maridajea bezalaxe, orain ez, orain lortu dezakezu erostia, nahi balen badezu koktelarekin egindako menu degustazio bat. Osea, aizaio kriston garrantzi pila bat ematen horri, koktelari, edariari, eta edari bakoitzak dauke berezitasun bat. Ez dala ardo kopa bat bakarrik, baizik eta
edari bakoitzak dauke ikutsu ezberdinak eta errezeta bat da azkenen. Janaria bezalaxe, edariarekin ere. Nik horre elkarrizketa bat entzunian, izioten olako koktel gile famatu bati, Espainia mailakoa, eta honei ja gaur egun zeukala da, koktela ja saltze zizkioten izostuta, erdi prestatuta jatetxei daulan. Orduan bakarrik egin behar zuena, ja neurri perfektuan da hori, sartu, nazi eta zerbitzatu. Eta, horrekin ja, aseguratzen zela gainak koktela ondo inda dagoela beti, claro, ez diozu, kentzen diozu lana ero, olako... bartenderari, eta hor azkenean barran atzean dago langileari azkenen, beretzako asko zerrixagoa, ez da? Botillatik hartu eta basoa bete bakarrik besteik ez bain badauke, ondo ateatzen dela. Hoi da, 5. gama bezala ixe azkenean, ez da? Berdina. Bueno, arbitz hemen, hormak, ikusi duzu, Gutxi gora, ala nola, bete dut, Eta oin, berdina, gurina emango digu alde bati, eta alde hori da gure erretiloaren paretak ikutzen jungo dana, eta hor ere, dena bilduko du. Hartu, horrela jarri, hemen tokatzen. Ia da oso jolaskoritxa dala, Eta gero ja egiteko, eta etxian egiteko. Itzali dut, ikusi duzu, ez dago desegin da, baina gero kontutan izan honek 35 minutu labian eramango ditula. Orduan, eta gero zagarpuzketak nabaritzen nahi dudala, ez du nahi konpota bat izan. Nire gustatzen zaite, ja behin jaten dezunen pastela behintzat, sagarrari kozka egiten diozunean behintzat, nabaritzea, ez da? Ez gordinik egotea noski, baina pixka bat nabaritzea hor sagarra dagola, asko ze hobeto. Ze bestela pure bat egiten baldin badan, beste tekstura bat da, eta beste igual errezeta batzuntzako ondo doakiona izango litzake, baina kasu honetan nire ere gustatzen zait behintzat sagarra ez egotea guztiz egosita. Eta hemen lehen esan dizu, aran pasa batzuk, gero intxaurrak gero botatzen baizkiogu, fenomeno, eta musika sasoia badan, eta musikakin nahi baduguein, musikakin nahi. Eta neguan gabonetan konpota sobratu bazaigu, gure etxean gabonetan beti konpota dago. Konpota sobratu bazaigu, konpota hori ere jartzea fenomeno. Eta kasu honetan konpotari matx pasak erabilitugu, hor badaude mito batzuk, badaude bi mito, lehenengo mitoak da, eta esaten du gehiago gizentzen dutela. Hori da. Azukre gehiago dukatela. Hori azkenen ez, azkenen da, matx edo kasu honetan arana fresku bat bezalaxe, gertatu dana da hor, ura junin dala eta gelditu dala kontzentratuta, baino azukre aldetikan berdina da, freskua edo deshidratatuta berdina dauka. Gertatu daitekeena da, gehiago kontsumitzea nola, gutxiago pixatzen duen, orduan gehiago kontsumitzen duzu, eta orduan noski kantidade gehiago jate balin badezu, orduan noski azukre gehiago kontsumitzen ari zarela. Gozoa dauden ez, baina aran berdinak jate balin badituzu, bai freskuan edo bai lihorrian, azukre aldetikan berdin da. Hau da, baina izan behar dira aldeak, ez pixuan. Hori da. Bestea pixua gutxia daukatela. Hori da. Izan behar dituzu, 6 aran pasa, ero 6 aran pasa frutan. Hori da. Trukoa dauka. Eta gero, beste mitoa da, diabetesa dutenek eta horrela ezin dutela dastatu. Eta hori ere gezurra da, ze kasu honetan, fruktosa naturaletikan datorra azukrea, eta ez da azukre erantxia. Beraz, bi mito, fuera, bota dituzu. Kanpora. Oina aitzakiarik ez daukat, esaten dutena, ni gizen duitena, ez da fruktosat. Hemen inaldugu baita irukiekin, ero denboraz berandu bat izate, hauek moztutan euskala, eta hemen gurina zer egongo da beroaren kontra gainekaldea. Orduan, gainekaldean, orain gurina tokatzen da. Eta, listo, saltza itzaldi dut, dagoeneko, hori izango dana gero, kendu bainila adarra. Eta birrintzea, eta, labea egun da berrotan barraduta. Hori kalkulatu dezula, ogia! Zehat! Begi zein dut, esan dut, gutxi gara bera hauekin hartut, baina, betxo, aurratuko digu. Ez dieta aurratuko. Osa, aurratu da baina ez dieta aurratuko. Spoilerrek enoa egiten, spoilerrek egiten. Baina, hemen, begi hona daukagun seinale. A ber, betxo, gaina ingo dut. Forma horrekin, justo, zehatzarekin, horrela.
Txak, estutu eta gurina. Hemen, golpe batzuk ematen dizkiogu, trinkotu egiten dugu, gurina emango diogu eta labera doa. 150 gradu, 35 bat minutu. Orduan, itxoin, egin da izan arte, eta gero, izango da, laban batekin nolan pasa aldamenak, hemen iskinak, eta papera daukan ez azpian, buelta emango diogu, eta ez askar askatuko zaigu, eta gero, bueno, hori birrintzea besterik ez da falta. Txat, txoin, ez gun nuen ino, Oinari nintzen almintzeri esaten, rona gora, rona bera, eta ero, sagarrari ez dio bota. Baina, bueno, berdin da. Saltzari, gure aranpasa saltzari botatzen badio ere, kalterik ez diengo. Orduan, botako dugu, eta honek emango dio, ikutu bixi bat. Nahi bauzue, alkoholai gabe eta hori, lurruntzen usten duzue, eta listo. Eta gure txarlota, hementxe, hau janala, epela, ero hotza. Nik aukelan nahiago dut epela jatea. Olako gauzak, hotzian, bueno, danak sabore gutxixea dauka, ez? Bai. Baina, nire ere gustatzen zait, beruan edo behintzat epela egotia, eta ia postre guztiak bezala. Arroz esne, bat? Arroz esnia edo euskal pastela, edo zer gauza horrela, labetikan ateratzeko bada nire gustatzen zait behintzat gutxinez epela, baina hotzak niretzako ere galtzen du desente. Bueno, ba hoi, ez dakit hau, desmontatuko zaidan, zer gertatuko. Barrualdea ikusi behar dugu arain. Bai. Gure Frankensteinen barrualdia. Hau, Bueno, amarrekoa. Aitzerdi, ondo. Bai, Betxu, Uste duzue, zagarran atalak eta nabaritzen dira. Bai. Eta honi, hau, lehen guri, sukalda izan ditzetin genion, malko bat egitea. Malko bat zer zan egitea. Jarri, holan utzi jausten, eta edo, hau da malko bat. Eta hau saltzakin dazpitetan. Horri malko bat jarriko diogu, malko eta guzti, negarrak, probatu baino lehenago, negarratea zaigu, baina emozio gati da, eta hau da gure zagar, txarlota, aranpasa saltzarekin. Bueno, baina momentua bai eza. Bai. Earki. Iria esan oso ondo gelditu da, Kapa aldetik eta horrela. Eta horreza da, Zandoko, eta lehen almintzen edo zein frutakin egin alduzu. Ni bakizut, beti juten naiz aurre aldea. Ni botatzen diot pizzatan eta horrela, ni gustatzen zait beti aurrekaldia. Eta gauza bat almintzen. Eta gero pizzan iskinak guztan dituen. Hori gozea balin badauket, bai. Eta ja, erdi gozeekin balin banau, esaten, zerbait utzi behar balin badet, beti eskinak guzti ditut. Nik umekin ereiten dugunen zerbaitan txokuan da pizza egitean bada, ni iskina guztia jaten ibiltzen naiz, amorra ematen di iskina guztia. Oso ondo gelditzen da. Oso goxua, gainea saltxarekin eta horrela oso ondo kombinatzen du. Alkoholikutxua ere notatzen zaio. Kombinazio bikaina. Bueno, honok. Hau indugu. Eta oin, Adi Maialen, Arzaiuz, armintzekin goizu, tiramisu. Adi Maialen, Arzaiuz eta adi batez ere. Zuek danak etxean zaudeten guztiok zeherrezeta hau benetan oso erresa da egiteko. Eta arrakasta izango duzue 100-tik 100. Beraz, ikusi nola egiten den eta probatu etxean. Krema egiteko nahastu, esne gaina, azukre hautsa eta maskarponea. Ondoren, busti bizkotxoa kafiarekin, gehitu maskarpone krema gainetik eta apaindu kakao hautsa gainetikan botaz. Beraz, ikusi dezue, tiramisu azkar bat egiteko, hementxe daukat nik maskarpone gazta, azukre hautsa eta esne gaina. Ingo detena da, 3 hauek ondo nahastu eta kremaia prest izango dut. Normalean egia da tiramisuak edo kremak gorringoa daukala, kozinatu egin beharra dagoela, baina bueno, era azkar honetan egiteko besterik ez, baizik eta maskarponia, azukre hautsa eta esne gaina. Orduan nik honekin hasieran lagunduko diot ondo itxasten, ondo nahasten dena, eta gero pixkanaka jungo naiz esne gaina botatzen eta nire krematxoa egiten.
Bai, hor, tradizionala egiten baduzue beti da, gorringoa lehenengo azukrarekin da, mascarponearekin nasi, eta ero zuringoak arrotu behar dituzue baita, eta horrek ematen dio izetasuna, ez? Hori izango zen, erzeta tradizionala. Eta horrela nik egiten dut, momentuan jan behar badut. Urrengo gunean jan behar badu, komeni da, gorringo horiek lantzea 60 gradutik gora, pixkat pasterizatzea, horrekin, somorrotxoak ero hilko ditugulakoan. Hori da. Bueno, kafea daukagun ontan, nik hor, ekarri izkizut bi errezeta berez. Bata, eramaten gaitu gainera, alderantziz izan beharko zen, ze lehengoa da, Suedian da, Norvegian hartzen duten, espresso tonic. Espresso tonic zer da? Bueno, hartzen dugu, izotzarekin jartzen du kopa batero, eta tonika bat hartzen du. Azukrarik ez duen tonika bat. Bale, mikatza tonika bai, mikatz puntua daukagula, eta antza mikatz puntu hori kafearekin, gero kombinazioa erra geratzen omen da. Nazketa iteko ordena hau da, lehengo izotzak hemen, eta aina hori da, hango goialdeko herrialdek eta zerbait freskua hartzen. Egia da baita ere, iparraldeko herria direla mundu mailan izozki gehien jaten dituzten herrialdeak, beti, beroarekin baina Norvegia eta horiek dira, uste mundu mailan izozki gehien jaten duten. Italia ere atzen ez da ibiliko. Ez da ibiliko, horrek egun adia egiten da. Bai. Bueno, hemen, asmoa da, lehengo tonika eta gero kafea botako dio gainean, eta Ginebraren ordez kafea botako dio. Alakorik ez, lanian gaudeta. Eta bi geruzak eratuko dira, poliki jungo botatzen, bi geruza ez geratuko, bat geratzen da. Bai, baina batekin hobeto geratzen dala, eta kontrako esaten duera, gezurra esaten du. Honek orain, limoi bat jarrizkero, kalimotxuan argi baten itxura dauka, baina hau da, hau deitzen da espresso tonic. Eta guk hemen txorienen bakizu eta aprobatzen dugunez. Aurria. Ja, nik egia esan behar, kafia normalen azukre pixka batekin botako dut. Osea, erabiltzen dutela, eta edaten dutela. Rotu, erra dau. Bai? Bai. Ez da. A ber. Eta da kafe bat urtsua. Baina ez da. Kara, hemen neurria nik ez da izan, ni bota diot begiz. Hau bai, gozaltzeko eta horrela... Ez. Hau da freskagarri moduan. Freskagarri moduan, hartzeko kafea hotza hartzen da. Gaur egun zenbatek eskartzen dute kafea izotzarekin. Txarra ez dau, Beste bat. Mello. Pentsatzen okerra egongo zala, baina, ez, edatia dau eta nahiko goixua dau. Bueno, hau nahiko berria da. Niko niekarri zudana da, haunek ja historia handia dauka, italiati dator, mascarponea bezala, eta deitzen da Café del Contadino. Hau da, nekazariaren kafea. Eta hau hartzen omen zuten, indar berritzeko amaiketako moduan egiten dugu moduan, gelditu zerbait hartu. Bueno, azkenean zen kafe bat hartzea, kafeak ematen dizun, estimulazio, gero ematen dizun energia horrekin, eta zerekin batze zen, arrautza gorringo baterekin. Horrekin koipea ematen diogu, krematzu usten dugu, eta badoka zentzua. Flanak ero budinak egiten ditugunean, arrautza eta kafea badago, ez? Orduan, baina hau kozinatu gabe gelitzen da. Hau kozinatu gabe geratzen da, baina bueno... Bakarrik kafearen berotasunarekin. Hori da. Oin inberda, azukreko jarakada botada da, azukra ere energia emango zuen, lanean jarraitzeko, eta hau pixkat arrotu ingo dugu, koiarekin. Zuzen moduzaz, ni arrotzen da bat. Nik earki, ni hemen ja osagai guztiak ja ondo nastu ditut, eta nik ja nere krema inda dauket, prest dauket. Oain ingo detena izango da, hau oso politxa da, ze oso ondo geltuko zate, ze momentuan zerbitzatu dezakezue, hau da, mailean, ezta? Ze plater batzuk egia da, platerian zerbitzatzen direla, eta ikuskizun atletikan eta horrela, beste gauza bada, ezta? Beste itxura badauka, eta beste esperientzia bada. Orduan ikingo detena da, hemen, krema prest dauke denean, kafia alde batetikan, eta kafiari ingo diotena da, patxarrikutu bat duta. Kasu honetan, amaratua da, barrura sartuko diot, baina, bueno, igual kafe krema edo balin badaukezu edo horrela, likor ikutsu bat botan nahi balin badiozue, hortxe. Tiramisu aitean, ez? Normalen ohikoena, bai. Amareto izaten da. Oso ondo di, Juan zerbait da, eta nik detena da, pixkat kafia epeltzen utzi, bale? Ze bizkotxoak hemen dauzket, ingo dio dana da, prestatu, ingo diotena da. Eta platerean bertan busti eta dana mozkortu dena hemen ingo zu. Dana hemen txingo dut, orduan jarriko dizkiot, 3. Razio txikia ikusten nahi naiz, ez? Txikia? Ez. 3, hei. Gero, Geidana. Ingo detena da bain ondo busti,
kafiarekin, Vale? vale? Nola xurgatzen duen, Ordu xurgatu behar du. Horretarako, bizkotxoak oso lehorra ez du egon behar, Ondo xurgatzeko. Kafiarekin ondo xurga dezan. Hortxe, beldurri gabe. Eta ingo dio dena da, gainetikan jarri nire maskarponia. Oso, ba, nik ikusi haitu denez botatzen, nik ja neko arrotu zaizkit hemen gorringoak, ingo diuna, gure kafe beroa, gorringoari gehitu. Eta honekin, bueno, ba, kafe del contadino badao. Karo, ni pentsatzen egon naiz. Nea nahia, ez? Baratzean, hortuan, lanian. Eta ni amaiketan agertzen naiz honekin, hartu ditor. Hau da kafe de contadino, eta honek indar berritxuko zaitu du, eta hau hartuta gero, sega, ez da zorrozten du. Hartu zorroztarrixia bota, eta segi, ez duzu behar, hala, hartuzuk. Nik Vietnamen hartu dut, baino gorringoarekin horrez, behaiek hartzen dute kafian zuringoarekin. Ostra, nik gehiago berak hartzen dit, gorringoarekin 1000 aldiz. Bai, eta probatu zen duen? Probatu duen, eta egia esan goixua zeola, ze gainetikan botatzen diote, eta da merenge moduko bat, zuringoa pixka bat azukrearekin eta horrela, baina ez eta da zuringoa gordinik. Ez da gordinik. Ba, ikusten dezu, hemen diotena kapatxo bat jarri, beldurri gabe, hau esate balmaia zu, razio txikia dala zigor, bai, umena. Eta baingo dio da... nik uste nuen gaina jarriko zenuela beste geruza tolan sandwich ba modua. Kasu honetan bakarra. Bakarra, geruza bakarra jarriko diogu. Eta amaituko diogu kakao hautsarekin. Hau, induen armintzek izaten baduzue, izaten bazarete, beti esaten duena, frikti horietakoak erosten duzuela sifoi bat, maskarponea esne gainarekin sartzen duzue sifoian, pan, sartzen duzue, eta hemen aixetxua eta holan, biste baiztan egiteko. Nik hau probatu behar dut aurrena. Lehen da bizi kafia probatuko dugu eta gero postria probatuko dugu. Aldia dago. Ni nahi dut hau, Bai? Bai, a ber, tonikana goxua onda. Ikutuan, honek kontutan izan da, azukria daukala eta hori, krema puntua geratzen zaio, azkenen gorringoa dauka hor. Joder. Edo, oso goxua geratzen, ni kafesne traza hartzen diet, esnerik ez dauka, baina kafe... Gorringoa nabaritzen da, Zaporea nabaritzen da. Ez dakit nik igual nahiago deten tonikarekin, bai? Baina horrena... Freskua, kolbriua... Tiramisua eroporatu beharko da horrena, ez? Bai. Vale, baina gero, hori zutzako, Gauza asko dauzkago, baina lehen da bizi erakutsiko dizuet ikusi dezuen tiramisua nola egin dudan, hementxe, nire tiramisu azkarra. Zigor. Honek txarra ezin du egon. Hemen bazpare krema gehiago daukagu. Hementxe gaina jarriko dugu. Eta orain bai, ni oso tiramisu zalean aizela nartzen dute, Ia da kafiak ondo busti behar dula bizkotxua. Kafeari azukrerik ez diot botaz, ja gure kremak badauke azukria, beraz, kafia ez errabe. Ba, bi basuek eraman bargendun, baina ni landaldia, ze aldartekin dagoan ikusita, eta... Maialen, beste, ikusi duzu nola iten dan, ez? Bueno, bai ez dago zaitzakiari. Errezeta badakizu, hortxe daukezue, eraz, etxen egitea daukezue, eta Maialen, zuk ere. Bai, eta besan da, lagunok, honekin bukatu da, gure gaurko txorienea, eta biharremen espero zaituzte, beti gordon, beti gordon. Agur.